berriro duela hilabete bat eskatzen genuen berdina, soterramendua konpon bia dela gu pentsatzen dugu, azkenean lauzatitan dago auzoa bananduta, eta gero, bueno, graena iruditzen zaiguna da, geneukan ja udaletxarekin eginda presupuestoa egingo zuela guztia ikusteko, eta bueno, diruaren aitzakiarekin bere ez du bereak egin behar zuena bete, eta jarri dugu beste konponbide bat, baina partxe bat dela, eta pues, auzoak azkenean partxe horiek pues, ez ditu onartzen. Momentuz, importanteena da ikustea, jakitea ea, zenbat auzotar gabiltza honetan, zenbat auzotarrei hau eragozpenak eragiten dizkion, eta gainera pues, gaur egunak dira, pues, jendea kalera ateratzea, guztien artean indarra egitea, presioa udaletxea somatzea, berak esan zuena egiteko. Rotonda solución, compón vida oral.